Hoxe, esan nahi diet, behitu, gauz asko hitz egiten dugu Jesusetaz, eta behar bada askotan irutuko zaigu oso zaila dela, Jesusek esaten diguna, baina jakin behar dezute, jakin behar dugu, Jesusek esaten diguna, eta eskaintzen digun bizitza, posible dela. Eta batzuk, benetan, eraman dutela bizitza hori, azkeneraino. Gorrie jarri dugu, gure jantzia, gorrie. Gorrie esan nahi du, bizitza emateraino. Ibilizien nahiek, bizitza emateraino. Odola emateraino. Kristau bikainak, posible da. Eta gaur Alejandro, labaka, herriontako ezan, onutza elizonta zenbat aldiz etorriko zan, hemen bataiatua, ezta? Entza, hemengo herri, izamatik ateatako, Kristau bikain bat, Jesusen jarraitzaile bikain bat, noaino Txinan ibili izan, gero azkenean Ameriketan da han intzuten. Behartsuak babesteagatik, Zueri nik esan dizuet. Gure mindundia, Jesus da, gure mindundia, txikien laguna, hori intzuten. Bi Kristau, bikainak. Alejandro hemengoa, Inez, Kolombian jaioa. Elkarrekin. Edarki, horregatik gaur hemen bildu gara, Behizaman, bere herrian, eta oain denentzat hitz egingo dut. Oroimenak ekarri gaitu Behizamara, gaur, ezta? Duela 32 urte, uztailaren 21, Ekuadarren dagoen Amazoniako oianean, hil zituzten Alejandro Labaka eta Inez Arango. Eta oroimenak ekarri gaitu, bi Kristau bikain, bi martiri, Kristau humanismoaren bi eredu harrigarriekin, Kristau humanismoaren eredu bikainak dira. Haiekin, haien oroimenean eta haiekin bat eginda, gure fedea ospatzera eta otoitz egitera. Alejandro Labakaren jaioterrian, bera bataiatua izan zen elizan, Behizamako San Pedro parrokian. Eta hoixe mugitzen gaitu, eskerrona. Eskerrona jangoikoari. Ez da, horrelako Kristau benetan eredugarriak sortu ditulako gure artetik. Ez da, beraz, eskerrona biltzen gaitu eskerronak eta baita ere txalo bat egin nahi dieloko bieri. Alejandro eta Inesei, beraz, txalo bat egin dugu, gana. Aupa bat, esan nahi dugu, ez da? Aupa, ez da? Eta oroimenak ekarri gaitu honutza, misio igande nagusiaren bezperan, ez da? Domun igandea izango dugu, urrengo bihar izango da. Eta urrian gainea, ezoizko misio hilabetea edo, Aita Santuak eskatuta, eta gainea ikurritz honekin, bataiatuak eta bidaliak gerala. Eta bataiatuok ikasle gera, Jesusen ikasle bihurtzen gera, bataioa gure ganatu behar, baldin badegu, Baldin badegu. Ez baldin badabakarrik liburuan idatzita da ona, ez gure ganatu baldin badegu, bataioa horrek ikasle egiten gaitu, jaunaren ikasle egiten gaitu, eta gure Aita Santu honek hainbeste aldiz esaten diguna, Evangelioen posa dokumentuan ere, ikasle misiolariak. Beraz, horrela biltzen gera, Eliz giro berezian, Amazonian dagoen Eliza, Erroman, sinodoan bilduta aurkitzen danean.
Francisco Aita Santuak esan du, hitz hauek esan ditu, sínodo es caminar juntos bajo la inspiración y la guía del Espíritu Santo. Eta Amazoniak, bide berriak ireki nahi ditu, nuevos caminos para la Iglesia y para una ecología integral. Lurraren zaintza, osotasunean, gizakiak barne, geure buruak ere zaindu behar ditugu, ezta? Lurra zainduz, gure burua zaindu. Hortarako bilduta daude, abian eta beti bidean dagoen eliza edo beti abian egon beharko lukeen eliza. Behin eta berriz bide berriak egiten saiatu behar den eliza. Oztopo asko daude. Asko dira eta indartsuak bide berriak iriki nahi ez dituztenak eta oztopo jartzen ari direna. Baina Amazoniako sinodoa hortarako bildu da. Bide berriak irikitzen. Elizaren zata munduaren zata. Hontan ere eredu bikainak izan ziren Alejandro eta Inez. Benetan, harrigarriak, Alejandro berak esana, ez da, bere buruaz ustu, bere izaeraz ustu beste indigenaietakoa egiteko, ez da, larru horrin ustu bidea irikitzekoan, ez da. Hontan ere eredu bikainak izan ziren, biek bataiatuak, bidaliak, ikasle misiolariak bizitza emateraino maite izan zutenak herri hura, ez da. Sinodoko dokumentuan, hasierako mintzaldian, mintzaldi hura Aita Santuaren ondorenen egin zuenak esan zuen, es justo recordar, reconocer y exaltar en este sínodo la historia de heroísmo y con frecuencia de martirio de todos los misioneros y las misioneras de antaño y también de aquellos y aquellas que se encuentran hoy en la Panamazonía. Al lado de estos misioneros siempre ha habido líderes laicos e indígenas que por su heroico testimonio a menudo han sido asesinados y siguen siéndolo. Sinodoan ere oroitu dituzte. La memoria de Alejandro Lavaca e Inés Arango, la memoria de estos dos mártires del humanismo cristiano que amaron a los últimos hasta dar la vida, nos recuerda también a nosotros que somos bautizados y enviados, discípulos misioneros. Esta memoria nos compromete también a nosotros a ser misioneros. Y eso quiere decir, en definitiva, porque puede ser una palabra gastada que tenemos que entender, eso quiere decir constructores del reino de Dios, constructores del proyecto humanizador de Dios para la humanidad, constructores de fraternidad universal. Eso es ser misionero. Y esto nos compromete en el nombre del Evangelio y en el nombre de Jesús, también hoy con los más pobres de toda la tierra. Empezamos por los que tenemos al lado, pero de toda la tierra. Esto nos compromete con la justicia, esto nos compromete con la tierra misma y su defensa. Nos compromete ante lo que está ocurriendo en nuestro mundo, ¿verdad? En la Amazonía, en el Mediterráneo, en Siria, en el Sáhara, en Cataluña, en fin. Infinidad de lugares. Nos compromete a ser ahí constructores de fraternidad, constructores del reino de Dios. Y nos compromete con nuestras comunidades para que seamos signos de este reino de Dios en nuestro pueblo. De lo contrario, nuestro cristianismo
y nuestras iglesias son inútiles. En la medida que seamos signo, seremos capaces de estar verdaderamente al servicio del Evangelio. Otoitz egin dezagun beraz, ez da? Horrela amaitzen ditut nire hitzak, otoitz egitera bildu gera, otoitz egin dezagun, eska dezagun, jaunaren laguntza benetan gu ere ikasle misionariak izan gaitezen.